Bueno, Jaione, berez hemen aurkezpen badaukagu Javier Agerren ordanan eta esateko, baina nik uste mundu guztiak ezagutzen duela ja. Txorienen hainbat urte, lehen hau irratian ere egondakoa. Oin pandemia garaian Claudiokin da ikusi zintugun. Bai. Medikua, divulgatzailea. Bai, kontalaria. Kontalaria. Batzuko da esate, kontu asko esate honen ditut eta bueno. Baina kontalaria, baina euskaraz. Hor lan handia egin zenute zure garai batean, hori ez, medikuntzako terminologia guztia eta euskeratzen, da hor ze beharreko zenuten zuen? Beharra izugarria. Nik urte asko dauzkat. Ni hasi nintzanean kontu honekin, nik karrera guztia ikasketak egin dituen euskeraz, Donostian, baina gero Bilbon medikuntza ikasten dena gazteleraz. Eta hasi nintzenean, karrera bukatu ondoren lanean, konturatu nintzen ze diferentzi zegoen jendearekin tratuan, mediku bezala, Antigon, adineko jendeak batez ere, gaixoa etortzen zanean, eta medikuari beti errespetu handia zitzaion, berorika hitz egiten zitzaion. Baina, izugarri diferentea zen, euskalduna baldin bazan medikua edo erdalduna. Nik usteet, euskeraz hitz egiteak asko errazten zuela medikuaren eta gaixoaren arteko harremana, garai batean. Eta gero konturatu ginen, gerora begira, gauza asko esateko modua euskeraz etzegola finkatu. Oraindik, ni euskalduna nintzen, baina karrera guztia gazteleraz egin ondoren, konturatzen zera gauza asko eta asko buruan erderaz dauzkazula, eta gero hori poliki-poliki euskerara pasatu behar dezula. Eta hor, egin genuen beste lagun askorekin, ez da sekulan ere lan personala izan, beti lantaldea izan da, atera genituen iztegi mordoska bat, eta nik uste, gerora begira balio izan duela, jendeak gauza horiek hobetu ulertzeko, ze gaur egun, ez da medikuntzan bakarrik, gaur egun gazteak batuketak, kenketak derak euskaraz egiten dituzte, eta ikasketa guztiak euskeraz, eta gu garai batean egiten genituen, baina askoz ere modu artifizialagoan edo bortxatuagoan, orain ja guztiz naturala da gauza horiek euskeraz. Jose Arabon Etxeberria garai batean esan zuen bezala fisika nuklearra euskeraz ere esplikazitekeela, medikuntzako kontuak euskeraz lasai-lasai egin ditezke gaur egun. Bueno, eta hainbat hiztegi idatzi ondoren, kasu honetan ez da hitzak asmatzea, ez? Nolako lan aintzen duten hitzak? Batzutan asmatu behar dira. Asmatu baino gehiago, kontzeptuak hor daude. Eta gauza berriak normalean ez dira euskera, sortzen ez da gazteleraz ere, sortzen dira inglesez, eta orduan, holako izendapen berri bat sortzen danean, pentsatu behar duzu jendeak nola ulertuko duen ondoen. Baldin badago modua euskeraz hori zeharka baldin bada ere, zehaz baino ondo emateko, euskeraz egiten duzu, bestela mailegu hartu behar duzu. Eta hizkuntza bakoitzak dauzka maileguak, guk hitz egiten ditugun gauza asko eta asko, errezetan beraz ez da euskarazko hitza. Da, latinez edo sortutako hitz bat, euskerak ez duena rezeta moduan mailegatu, errezeta hartu du. Eta horiek, erromat horiek guztiak, euskerak dauzkan berezetasunak dira. Eta poliki-poliki ikusten duzu, gauzak nola asmatu baino gehiago, zuk esan duzu asmatu askotan, bat edo beste asmatu behar izan dugu, baina gehiago da, jendeak nola esaten dio, eta hori berreskuratu, eta jendeak euskeraz betidanik hitz egin du. Eta baserrietan edo jende euskaldunaren artean gauza horiek ere kontatu dira. Gero, tokatzen denean gauza berri bat, hori ikusi behar da euskeraz nola esan, baina bestela, saiatzen gera, bete saiatu izan gera, euskerazko hitzak erabiltzen. Eta gaur egun hori guk zeituan internetera juten zate, informazio pila bat daukazu, baina zuek garaia haietan, hori ez zegoen. Osa, liburutegietan, jendeak... Hasiera batean, Quintanak eta Luis Mari Bujikak egindako hiztegi modernoen aurretikan, zeuden, pare bat hiztegi, apaiz jendeak egindakoak, ez da gauza txarra, baina orduan gauza modernoak eta gauza teknikoak eta zientifikoak ez zeuden bilduta hiztegi horietan. Orduan, poliki-poliki izan duzan, gero bildu eta handik eta hemendik zeuden hiztegi txikiagoetara jo, eta gero gu osatzen joan. Baina hori ez medikuntzan bakarrik, izan da medikuntzan eta beste alor askotan. Hor, badaude erakunde batzuk, lan handia egin dutenak urte askotan, pixka bat zeuden zuloiek betetzen, eta gaur egun zuk zalezu bezala interneten badaude, baina jarri egin diralako, ez bere sortu diralako. Interesgarri ez da. Total. Eta interesgarri izan da ere, azken urte honetako ibilbide hau, ez da, kontalari gisa aritu zela, eta pixkat horrez da inguru hortan ere, nolakoa izan da ibilbide hau, konta iguzu mesedez? Polita izan da pixkat gogorra ere bai, ze hasiera batean, nire tokatzen zitzaidan, ondo eguneratua ez neukan gai bati buruz hitz egitea. Pandemia etorri zanean, koronavirusa dena zan inkognita bat, dena zan zalantza bat, eta noski alderdi
sanitarioan norbaitek jorratu behar zuen, eta deitu zidaten, Osakidetzak ez zuen beste aditurik jarri, nien itzan joan Osakidetzaren izenean oski, ni titulu nire izen pertsonalean joan itzan, baina bueno, pixka bat ematen nuen, gero beste askok ere osatu duten alderdi sanitarioa pixka bat jendeak zeukan izugarrizko zalantza. Gogoratzen ez 2020 zan, 2020aren martxoan hasi ginenean, badera zan zalantza, ez genekien ezer, ez guk eta ez inor. Eta ospitaletan punta-puntan zebiltzanak ere etzekiten ze etorriko zan, gero etorri dan izugarrizko txikizio hau, eta bueno, poliki-poliki izan zan, oso polita izan zan, baina gogorra ere bai, jendeak lasaitasunan izuelako, eta zuk ezin zenion eman lasaitasunik, inundik ez zegoelako, ez lasaitzeko modurik, baina dena inkognita zalako, zalantza hundiak zeuden, eta gero, egon dira une hobeak eta une latzagoak, baina bai, gogor xamarra izan da. Erronka magala. Bai, izan da gogorra.